Ni emakume pribilegiatua naiz. Nire lanbidean jasotzen dudan soldata, nire kolegak gizonezkoek jasotzen duten berbera da. Ez dut inolako diskriminaziorik pairatzen. Bikoteak eta biok 3 hor ditugu eta haien ardurak bion artean elkarbanatzen ditugu. Bion artean egiten ditugu etxeko lanak, biok laguntzen diegu eskolatik ekartzen dituzten jarduerak egiten, biok joaten gara ikastolatik deitzen gaituzten bileretara, biok laguntzen diegu asteburuetan eskola kiroleko partietara, biok gara haien entrenatzaile, biok. Ni gizon pribilegiatua naiz. Nire lanbidean jasotzen dudan soldata, nire kolega emakumezkoak jasotzen dutena berbera da. Ez dut inolako diskriminaziorik pairatzen. Bikotekideak eta bi haur ditugu, eta haien ardurak bion artean elkarbanatzen ditugu. Bion artean egiten ditugu etxeko lanak. Biok laguntzen diegu eskolatik ekartzen dituzten jarduerak egiten. Biok joaten gara ikastolatik deitzen gaituztenean bileretara. Biok laguntzen diegu asteburuetan eskola kiroleko partidetara. Biok gara haien entrenatzaile. Biok... Esadazu egia. Ez aldizue zerbaitek krakatakorik sortu barrenean Josuri gizon pribilegiatua dela entzun diozuenean. Ez da oso ohikoa gizonezko bati arrazoi horiengatik pribilegiatua dela entzutea, ezta. Bada horrek erakusten digu oraindik egin beharreko dugun berdintasuneranzko bidea. Zergatik sentitu behar dut nik emakume pribilegiatu egoera berean gizonezkoak sentitzen ez badira. Beraz, Lazkaoko udalak berdintasun batzordea izatea nahi dugu. Berdintasun batzordea, gai honi dagokion lehentasuna eman eta era transversalean gainerako batzorde guztiei neurriak hartzea proposatzeko.